Ezker baino lehen zorionak. Eskerrik asko. Sailkatze estropada, zuek irabazi duzue, iaz bezala. Zer nolako balorazio egiten duzu gaurko estropadaz? Bueno, ba, dudai kankabe pozik gau, eh? Estropada barrutik anbentan daiko kompletoa ikusi da. Ta zuzan bezala lehen urtean ere hola ziginan, ta, ta bueno, haber berdin dukatzen dugu. Ikustan liga nola joan den, espero zenuten gaurko sailkatze estropadan hori zuen lehiakide zuzen izan denaren aurretik geratzea? Bai, egia esan, badakigu guk dakiguna eginda, eta nik uste liga guztia berdina pentsatzen du behala, bagenekin beraiek baino estropada honagoa egituko gai ginela, demostratzen dugu gau, eta nik uste gure lan nahiten badegu, ba, beraiek baino gehiago garela. Horain erakutsi behar da, urrengo bi gandetan. Noski du da ikangabe gau sailkatze estropada da, batzuetako zarraroa gertatzen dira, guk lehenengo lana egin dugu, eta orain bi gande bilagoak, ea gure elgura betotzako txeko estropada irabazten. Bi txanda, eta ez dakit zuek baduzuen preferentziaren bat, ze txandetan, nahiago duzu hori horrekin batera lehiatu dagoeneko lehendabiziko jardunaldik, ez zer da nahiko zenuketena? Berdintza dugu zenekin lehiatu, guaztinean gure lan aitea jungo galako, eta hori jo edo zen daula onduan guk dana mango deu, eta irabazta jungo galako. Liga ez da lortzerik izan, kontxa irabazteko aukerak gaurkoa ikusita gehiago ikusten dituzue orain? Bai, liga ja galduta dakagu, ez? Eta azkenean, ba, noski kontxako estropadak irazteko orduan goze handiagoa dakagula esan dezakegu, beraz, eta gaurko erakutsita, bai, irabazteko gai gala dudekan gabe.